txapeldun! Aupa, Mike, ze modu? Ondarrun hemen zutargi jatetxe ezagutu nahi nun. Aizu, gustatuko litzaidak zurekin pixka bat hitz egitea, bai? Hortxe joango gara? Bai, hortxe goaz. Niri gustatuko litzaidak jakitea nola sortu zen zutargi jatetxea? Begira, hasi ginen lehenengo denda batekin, lorak eta musika. Gero handik, egin du hamburgueseri bat. Aiba. Handik, 1989an, egon metro ginen. Baina jentea esan eskatzen, kezi, legatza, olakoa, bestelakoa, zan, aldatuko dugu. Eta derrepente, azte bira, kambio txip, eta aldatu ginen izukaldea. Zutargin pentsatzen dut orduan hemen protagonista izango dela arraia, ezta? Bai, Bai. araña. Gehien, lehatza. Legatza zenbat modutan prestatu dezakezu zuek hemen? Gu normalean egiten dugu lehatza kokotea, Bai. gero kokotxak, Kokotxak? gero takoa, Ze ona. gero plaplaina, saltza berdean, bai, plaplain da. Plapla da, reposaturik. Legatza hartzen duzunean, arautzari bota, pla. Orduan Ondarrun, legatza pla da, rebosatua. Hori da. Sukaldean onda, Hemen bertan. joango gara egitea? Pla. Venga, guazen artista, venga! Eta zein da hau? Aitz, gure zukaldaria. Aitz, txapeldun. Esplikatu pixka bat, ze osagaiak ditugu hemen, aitz. Hemen dakago pintxoko legatza, Ondarruko gaur goizan ekarritako legatza. Bazu nahi duzunean? Bale. Hau xe da pla, ezta? Beren sonidua, pla. Jazitxura. Probatu beharko dugu, Ibon. Ze hona da hona hau. Ibon, aitz, benetan plazer handi bat izan da zuekin egotera. Ni orain kalera ateako naiz, ea legatza pla honek ze arrakasta dakan Ondarrun. Orain ingo dut, opari txiki bat, Ondarruko kukainara zubizarrona. Oh, ze politan! Bueno, kuadria ongi segi, bale? Eutxi horreri, aio aitz. Ze polita, haze oparikin, ke guai. Egunon, Maria Angeles. Eta zutarregi jatetxeak lortu du nire kalitatezko seilua. Aupa zutargi. Aio, Maria Angeles. Aio. Ikusten aldek zer den hau. Ira, que suerte! Ze irara egina dago lehatza hau? Lehatza plaplainge. Hau plaplainde da. Urunaz eta arautziaz dalako. Plaplainge. Plaplainde! Kaixo egunon. Begirak etxoio. Ai, bai. Egunon, zer modu zaudete? Reala eta atletik. Bai. Etzu probatu nahi. Ai. Aldera bat ingo izute, asmatzen duzun bakarrik. Ondarrun legatza zuk esan duzun bezala, pla deitzen diote, bai. Baina nola deituko lukete italian? Merlucci impanata, nasello impanato, buongiorno impanato. Merlucci impanato. Berlutxi zeuk ezazu morure. Bigarrena zan nasello impanato. Sentitzen dit. Lasai ez duzu probatuko maitia. Ea dakizun zenbat urte bizi daiteken legatza bat. 5 urte, 10 urte, 20 urte. Alaxe da. Cuidado, bere piperra eta denake. Ezagutzen duzu zutargi? Bai, ondo. Bai. Ea asmatzen duzuen ze arraia den, bai? Xast! Hori berdela. Alaxe da, berdela da. Asko dakizu, Monse. Ra! Ze arraina den? Xa! Biziue. Hau zer da? Besiue. Hau besiue. Increíble, Monse. Como que increíble. Ra! Pentsatu ongi. Dudak dituzu, orduan ze izango da hau? Tamañoa. Ez da izkarreina, betutik Arturo. Makaiau. Cuidao. Makaiau. Behatza. Lehatza. Begiratu ongi, Jose Mari. Makaiau. Bakuia da? Bai, makaiau fresko bai. Lepuk, baizten bat. Zema dakizu, lehatza da. Ez. Bai. Matrikula L, legatza. Ondarrura etorri, zutarriko lehatza jatea. Gaur Ondarrun esan didate, hobeagoa dela Bermeoko legatza hemengoa baino. Hori posible izango te da? Ez. Ez duzu sin. Dana kuleta bat, uren batea juten dize arrantza. Lehatza Ondarrun, edo beti da. Ondarrun, Mutrikun, Markinan, Bermeon... Markinane. Ez da lehatza izaten Markinan? Markinane... Pulpoa. Aragia izaten alda. Konia! Odun Markinak ez daka porturik. Ez que nik geografia horretan pira egin nuen. Konia! Hau da unibertsitate bat bezala. Zu segi kontatzen, nik zurekin ikasi nahi dut, segi. 1900 esan duzu, bai? Bai?